Gizartea zahartzen ari zaigu eta jaiotzak urtez urte gero eta gutxiago dira gure artean. Zalantzarik ez dago bi arazo hauek eragina handia dutela gure gaur egungo egoeran eta zer egiten ez badugu argi dago baita ere gure etorkizuna baldintzatuko dutela. Azkenean emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna eskatzeko arrazoi bada. Ez da bakarra inola ere, baina bai garrantzizkoa. Gizartearen bideragarritasun ekonomiko eta soziala nahi badugu, ziurtatu behar dugu emakumeek parte hartzen dutela berdintasunez ekonomian beste arlo guztietan bezalaxe. Erakundeak eta enpresak gure gizartearen buru jarri beharra daukagu emakumeen benetako aukera izan dezaten garapenari ekarpena egiteko. Gauza asko jarri behar ditugu auzitan, besteak beste ulertu behar dugu zeintzu diran sakoneko arrazoiak emakumeen garapen profesionala oztopatzen dutenak. Eta hoietaz guztietaz hitz egiteko Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatu du berdintasun eta kontziliazio biltzarra urriko hilabete honetan. Adituak eta adituen azterketaz batera baita ere praktika onak aurrera atera dituzten enpresak ere izango ditugu gure artean. Islandia eta Noruegako gobernuak ere gurekin egongo dira, beraiek baitira liderrak berdintasun kontuetan. Zu ere behartzaitugu, Gipuzkoa hobea eraikitzeko guztion lana baita.